ematen dugu aldaketa estrategiko historiko bat egiten ari dela Turkia. Eta testu inguru horren aurrean, aurrikusi daiteke, gure inguruko komunikabideen goitik berako aldekete bat Turkian gertatzen danaren aurrean. Orain arte, noizbenka komentario batzuk edo aipamen batzuk eginda, baina oro har dana baimendu zaio Turkiari. Bai terrorismo islamiko ISISen atzetik egotea, Al-Qaedari laguntza emotea, kurdoen aurkako borrokan, oro har dana izan da onargarria. Hemendik aurrera ikusiko dugu nola Turkiaren aldaketa estrategiko horren ondorioz, hau da, Estatu Batuak eta OTANen aldetik Errusia, Siria, Irak eta Iranen alde jartzera edo hurbiltzera, aldaketa horren ondorioz komunikabide guztiak hasiko dira Turkiari egur ematen arrazoi bategatik edo bestegatik. Egun hauetan ikusi dugu Turkiaren Turkiako gobernuaren aurkako zurrumurru guztiak errepikatzen ari direla behin eta berriz komunikabide guztietan. Orain arte konspirazio teoriak zirenak, eta Frantzian, Estatu Batuetan edo Inglaterran gertatzen direnean konspirazio teoria moduak hartzen direnak edo baztertzen direnak, segituan onartu dire Turkiaren kasuan, esanez behar bada gobernuaren ekimen bat izan dela estatu kolpea. Bueno, izan dugunez, hori ez da egia izan ala ez, hori ez da importanteena, garrantzitsuena da Turkian gertatzen ari den aldaketa estrategiko, aldaketa historiko hori kokapen geopolitikoan, adi bere behar dugu eta ikusiko dugu gure komunikabideak oro har nundik jasotzen dituzten informazioak, nundik jasotzen dituzten euren informazioak tresnak eta euren mezuen oinarriak.